Egunon, hemen kiroldegira etortzeko egin behar dituzuen pausoak pizkat azalduko dizkizuet. Lehen baien esan abonatuentzat bakarrik dela. Kiroldegian daukagun webgunetik, udaleko webgunetik, hor dekogu ataltxo bat dana kudeak eta egiteko, hor bertan egin behar dana sartu, behin sartuta. Lehenengo aldia bada, agertzen da ze egin behar dan pasagitza lortzeko. Behin pauso guzti horiek eginda, sartzen zara, izena moten duzu, eta planu bat dago. Planua dago, gero erakutsiko dizuen planua dago, eta hor aukeratu behar da zein lursailera jun behar zaren. Daude gehienezko 5 pertsonentzat, eta gero badaude ere 3 eta 2 pertsonentzat. Gu irikitzen ari gara 130ko aforuarekin. Normalean 1100 pertsona ditugu, egingo dugu gehienez 350 pertsonagaz. Orduan, behin sartuta, kontutan eduki behar da, barra hauek margostu ditugula, jendea iara egiteko eta distantzia mantentzeko, ze hori da, azkenean beti ari zaitzik dugu esaten, mantentu behar dela distantzia hori, eta hemen agertzen den printzia hori jaramon egiten, ona etorri behar da, beti maskaragaz, normalean hemendik sartuko ginetik, baina orain hemendik sartuko gara, hor puntutxu horretan itxaron, eta egin behar da, harrera kontrolean dagoenari zein den gure erreserba esan. Jakin desan zenbat pertsona datozen eta zein den. Hemen ikusten baduzute planua ere dago, eta hemen ikusten dezakezuen nolabait, zein luze dagoen eta nora joan behar garen. Gero, hemen tornua dago, normalean pasatu beharko dugu gure pakieta, eta hor egoten da igota, baina jaitsi dugu ez ikutzeko, zuzenean behin hemen gezia berdea ipinita ondoren, sartuko gara, eta hemen gogu ere hidrogela eskuak eta garbitzeko. Bi aukera dezkogu, bata da aldakenetatik sartzea, hau da emakumezkoa, normalean hemetik sartu, edo bestela, hauten ere utzi dugu zuzenean ateratzea, hor beste bizit bat dago, eta hemetik pasatzea, edo bestela, baita nahi badu arropa aldatu edo dena dagoak, aldakera ditu. Aldakelak ireki ditugu, baina dutxik gabe. Orduan, jende aldatu daiteke, takiak ere erabili, baina atera behar dira dutxatu gabe. Gero behin kanpoan egonda eta behar gara gure lursaila. Hemen lehenengo ikusten dana da, hor parke hori, eremu hori, itxita dekogula. Bakarik barnean daudenak ireki ditugu. Azkenean osan sailak esan digu, uraren barnean dauden elementu guztiak, ura desinfektatuta daukagunez kloruagaz, erabili daitezkela, baina kanpoak nolan erabili behar dituzten horrela itutuz eta jende asko urdu daitekenez, pizkat ondikan ez irekitzeko. Jarraitzen badugu hori ikusten duzuten plana hori beltzak dira lursaiak. Behin partzelan egonda, maskara kendu ezakegu, partzela guztiak zenbakia dekote. Orduan, gu dekoguna begiratu, zenbakia aurkitu eta hori da gure lekua. 5 pertsona egon daitezke, beste batzuetan gutxiago, eta gero kontutan eduki behar da, 2 txanda egin ditugula. Goizekoa eta arratsaldekoa. Goizez 11etatik 3etara eta arratsaldekoa 9etatik 8etara. Eta gero utzi dugu hor tarte bat, 3etatik 4etara, kiroldegian nolabait, ondo garbitzeko, zikinkeria eta gero desinfektatzeko ere. Gure eremuari dagokionez, aldaketa oso gitxi. Ikusi dezakezuenez, aurten ez dugu kortzerarik izango, geri egiteko aukera egongo da. Ez dugu kontuan izango kontaketa ez da egingo, baina instalakuntzaren aforoa murriztu duelez, ez dugu uste arazorik egongo da nik hasiera batean. Kloroaren maila igo eginda eta gomendatzen dena betaurrekoak dira.